araudia asko aldatzen dela, segun eta non bizitzaren, eta segun eta nork hartzen duen zuk emandako hori, ezta? Eta, abokatua ere ekarri dugu Amaia, Daniel Martínez, eta berak emango dizkigu. Arratsaldeon, Daniel. Arratsaldeon, Daniel. Martínez gehiago, ez? Ez du baia kontrolatzen duzulako, Martin. Bai. Daniel, barkatu. Ongi etorri, Daniel. Bai, hemen azken batean piztu zaigun zalantza hasieran esaten genuena, ez dakigu oso ondo planteatu dugun, baina guk horrela ulertu dugu oinordetza eta dohaintza, ez da hor desberdintasun bat badagoelako, eta argitze aldera Arbako dukesak egin duena dohaintza da. Arbako dukesak antza denez dohaintza da, behintzat herentzian oraindik ezin du ezer utzi, oraindik bizirik dagoelako, testamentua egin zezake, baina testamentua uste aipatu egin dela beti borondatez aldatu dezakegu eta testamentu berria egin eta erabakitako guztie deuseztu. Orduan, dohaintzarekin egiten duguna da zerbait definitiboa egin. Batak eta besteak dauzken ondorio fiskalak, uste horretaz izinetela komentatzen, oso garrantzitsuak izan daitezke egoeraren arabera. Zen azken finean, orokorrean, orokor bezala esango dugu, merkeagoa dela herentzian ustea dohaintzan ematea baino. Orokorrean. Baina xehetasunetan sartzen garenean gauza askoz gehiago komplikatzen da, zeren esan bezala lurraldearen arabera araudia ezberdina da, erkidego autonomo bakoitzak bere araudi propioa du, eta Eusko Autonomia Erkidegoan araudia autonomikoa izan partez forala da, eta lurralde historiko bakoitzak bere araudi propioa duke, egia da oso antzekoak direla eta azkenean hiru lurraldetan gutxi gora bera berdin ezartzen dela, orduan hiruak azaltzea ez dauke zentzurik. Orduan, hemen guri dagokigunez, Eusko Autonomia Erkidegoari dagokionez, kontutan hartu behar da, bai dohaintza, bai herentzian ustea gurasoengandik seme-alabaren gana edo biloben gana, hau da, lerro zuzeneko aideetatik baita lerroan gora, zera salbuetxea dagoela, eta orduan dohainek aterako litzakela. Orduan, Gipuzkoar batek, Bizkaitar bati, bere semea izan da edo bere lerro zuzeneko senidea izan da herentzian utzitakoa edo dohaintzan emandakoa berdintzaio aspektu fiskaletik. Zer gertatzen da, gauza asko komplikatzen dela, zeren askotan aideak ez dira biak Eusko Autonomia Erkidegokoak. Orduan, demagun bat Gipuzkoarra dela eta bestea Madrilgoa, orduan zein da aplikatzen den araudia. Hor, diferentzia oso nabarmena izan daiteke, zeren herentziaren kasuan kontutan hartzen dena da herentzia utzi egiten duenaren bizilekua. Hau da, nik testamentuz uzten badet nire ondarea, testamentuaren banaketa horretan nire dagokidan araudia aplikatuko da Gipuzkoarra kasu honetan. Aldiz, dohaintzan, nik Madrilgo aide bati ematen badiot dohaintzan aplikatuko da. Ondasun egigarrien kasuan, dohaintza jasotzen duenaren araudia. Orduan ez litzateke aplikatuko Gipuzkoakoa, Madrilgoa baizik araudi komuna. Eta kasu horretan, elitzake salbuetxea egongo eta elitzake dohaina aterako. Orduan, egia da hasieran esan eta kontrako egoera izan daiteke, demagun ni naizela Madrilgoa eta Gipuzkoar bati eman nahi dio dela nire semea Gipuzkoara etorri da bizitzera o Bizkaia eta nire ondare eman nahi diot. Madrilgoa izan da merkeago ateratzen zait dohaintza, herentzia baino. Zeren dohaintzaren kasuan araudi Gipuzkoarra aplikatuko da ondasun higigarrietan eta herentziaren kasuan Madrilgoa aplikatuko litzateke. Eta ondasun higiezinetan, hau da, eraikinak edo lurrak aplikatzen da eraikin edo higiezin hori dagoen lurraldeko araudia. Orduan, hasieran esan dugu, araudi orokorra merkeagoa da herentzian ustea dohaintzan ematea baino. Baina xehetasunetan hasten garenean eta lurralde kontuak kontutan hartzen ditugunean, ikusi dezakegu batzuetan berdintza igula, Gipuzkoar, Bizkaitar edo arabar bati berdintzaio esparru horretatik atera gabe, berdintzaio dohaintzan eman edo herentzian eman, baina esparru horretatik aterata gertaliteke buelta ematea eta merkeago izatea dohaintzaren kasua herentziarena baino. Eta beste zalantza bat, kasu honetan, adibide bezala jarri dugulako Albako dukesarena, zelan bait ilustratzearren. Kasu honetan, bizirik dagoen bitartean, ondasunak banatu ditu. Hori, esan nahi dut, praktikan banatu ditu eta erabili ahal izango dituzte seme-alabek, ondasun horiek. Kasu honetan, okerrez banago, Albako dukesak egin duena da berantzako usufruktua mantendu. Horrek esan nahi du, bere seme-alabek ezingo dutela erabili bera hil bitartean. Erabilia izango dute, berak adimen ematen badio, baina bestela, bizirik dagoen bitartean nolabait urartzeko jabea balitz bezala izango litzake.
bera ez da jabea, ezin du saldu, jabetza soila bere seme-alabek edo bere oinordekoek dauketelako. Baina erabilera... Erabilera albako dukesak edukiko luke. Bai erabilera, bai ondasun horiek emate dituzten fruituak, demagun direla akzio batzuk, dividenduak emate dituztenak, hori albako dukesaren izango litzake, fruitu zibila bezala hartzen delako, edo landalur batzu dituela, ustiapen bat dutenak eta atarramendu bat ematultenak. Atarramendu hori albako dukesaren izango litzake. Naizta jabeak bere oinordeak izan, bera delako usufruktu duna. Eta posible da bestela egitea, alegia, dohaintzan eman bizirik zauden bitartean zure ondasunetako bat zure semeari edo alabari eta erabilera hori ere albideratzea? Bai, posible da, baina honek denbora pasata gero pertsona hori eman, kasu honetan albako dukesa hiltzen danean kontrakoa ekar dezake, zeren nik egin ezin dudana da nire seme bati dena utzi eta besteak ezer gabe utzi. Orduan, hildakoan kontuki inberko ditugu. Zenbat dagokizu zuri erentzian, zenbat zegokizun gure amona, amak edo gure senide horrek doantzarik egin izbazun, zenbat tokatzen zitzaizun, zenbat jaso duzun, kontu egiten dugu, eta agian, kasu honetan, 100 milioi izango die oinorde bakoitzantzako, 200 milioi euro tokatzen zitzaizkizun, da 150 jaso dituzu jada doantzan. 50 bakarrik erauko litezkizuk. Kalkula pixa komplexuagoa da, ez da inerresa, baina laburtuz gure izango litzake. Hori egiten da, albako dukesak hori egin du, ez dakite ohikoa den praktika bat den, edo jende arruntak ere egiten duen gauza bat da? Zer gero kontuk egitea, zer eman didatzu duen? Ez, alderantziz, hilarte itxaron beharrean, bizirik oraindik zaudela, doaitzan eman ez da? Bai, bueno, albako dukesaren arrazoiak ez dut uste oso bizkoak direnik. Ez dut uste, edo bintzat, nik ez dut zituen jendekin, ez bestelako maila sozial batzuten mugitzen gara uste dut hemen guztiok. Baina bai bestelako arrazoien gatik, ikusten da pertsona bat edadetua dagoen denean, esaten du bai da. Ni gutxi gehienez 5-10 urte biziko ditut, azkenen ni daukadan ondarea nire bilobentzako izango da, nire seme alabentzako, eta zergatik itxaron hilbitartean. Nik ondare hau ez dut ezertarako nahi, eta nik nahi ditut pozik ikusi bizi nahi zen bitartean. Eta bizkuta ezatela, ez da? Hori da, eta egin izaten da. Igual, ondare osoa ez xautu, baina parte garrantzitsu bat, behin edatuak garela ikusten hasten garenean, hasi banatzen doantzen bitartean. Zerbait esan bai, ez dinot, kontu horrekin lotuta nik badakit, hor trampa bat dagoela, ez dakit, oker banaiz, mesede zuzendu. Eta da, esate baterako, zahar egoitza publikoetara sartzeko, printzipioz pertsonak deklaratu behar du, bere ondasun guztiak deklaratu behar ditu, eta karo, printzipioz orain lege barriarekin bakarrik aztertzen da bankuaren kontu korrontean bakarrik aztertzen da azkenengo urtean. Beraz, hau da, diru horren doantza egiten bada eta gero hortik urtebete pasatuta pertsonak eskatzen badu zahar egoitza batean sartzea, printzipioz eskubidea izango, hau da, bakarrik diru hori badauka, printzipioz eskubidea izango leuke hori atenditu izetiko, oza, dinot. Laguntza jasotzeko, ez da? Hori da, bai, laguntza hori. Eta orduan, nik pertsonalki dinotzut, joan nintzen hori foru aldundiko zerbitzuetara hori kontsultatzera, eta zabazkien bai. Lehen aplikatzen ziren azkenengo 5 urteak, eta orain berriz, bakarrik aztertzen da azkenengo urtea. Beraz, hori... Trampa egite izango litzateke. Trampa legala. Txartean. Esan gurot, nik teknikariak esan zuten, bai, nik esan zuten, baina hori posible izango litzateke egite, ez da, bai. Hori da, doaintzan ematen den momentuan ez da kontatzen zure ondasun bezala? Zera, esaten didazu, goitzan egia esan araudi hori ez dut zehaztasunez ezagutzen, okerrezonago, ez da kontutan hartzen duela denboraldi bat zure ondaretik desagertu bada, eta bai, kanpotikan ikusita esatuzu trampa bada. Egia da trampa bat dela, eta trampak milakadare eta legegileak egiten duena da, nolabaiteko tolerantzia maila bat sartu arau bakoitzean. Adibidez, beste kontu bat, zergari dagokionez eta doantzarei dagokionez. Doantzaren zerga, demagunez dirala lerro zuzenekoak, baizik eta anai arrebak edo bestelako lagun bat. Doantza zerga pagatzen da doantzaren balioaren arabera. Zenbat eta balioa altuagoa, orduan da portzentai altuagoa. Orduan guk egin dezakegu doantza hori zatikatu.
kopuru txikiagoetan banatu, orduan portzentaia askoz txikiago izango da. Legeagileak hori ikusten da, esatu, bueno, denboran zehar pertsona berdinari doantzez berdinak egin badira, bakarra bezala hartuko da. Baina, klaro, hori ezin dugu denboran zehar luzatu mugagabeki, orduan muga bat jartzen zaio 3 urtetan egindako doantzak bakarra bezala kontutan hartuko dira. Demaguntzuk itxuitzezula 3 urte eta egun bat, doantza batetik bestera, eta orduan trampa horretaz aprobetxatzen zera. Bai, trampak edo non existitzen dira eta ezagutzeak bantaiak ematen Bai, ni harritzen nagoena da, lege aldatu dela, baina teorikoki zabalago izateko, hori da. Hau da, iruzurren nolabait errazteko, 5 urtetik urte bakar batera. Bai. Dana dela, barkatu, baina okupazioa legez kontrakoa da, baina niri hau ere iruzurra dela iruditza jata. Berez, herentzia da, nolabait legeak daukan tresna juridikoa, pertsona bat hil ondoren, bere ondasunen nolabait besterentze hori egiteko, ezta? Eta hemen oso garbi daukagu, eskontza dela nolabait donazio horrek bizidan bitartean donazio horiek egitearen arrazoia, hau da, bermatu nahi da nolabait ondasun horiek ez direla, ero ondasun horien frutu ez duela albarekin eskonduko da, eskontide horrek jasoko, ezta? Hori lege iruzurra ere izan daiteke, zeberez erentzi, bueno, nabil apur bat, lehen aipatu dugun okupazioa legez kontrakoa dela, eta... Ikuspuntu zurruna jarri. Claro, eta herentzia baldin bada, ero testamentua baldin bada, garbi daukagu albak ez lukela nolabait ondasun horien enajenaziorik egingo baldin eta eskontza ez palego. Orduan, eskontidearen eskubideak nolabait ukatzeko eta hori blindatua izateko erabiltzen ari gara donazioa. Nik nintzen horretan sartu nahi, igual ja bitxikirik egiten sartzea delako, baina guaina ipatzezula, ni ziur nago, hemendik urte batzutera, espero asko izatea, 40 urte Albako dukesa hiltzen dela, urte askotarako biziko dalako Andre hau. Ni ziur nago, berekin ezkonduko dan gizon honek eskubide izango duela esateko, aizu, egindako doantza hauek, ekarri, kontuk egingo ditugu, lehen aipatu dudana. Hori da lehen aipatu duzuna. Naiz eta oraindik ezkonduta ez egon, esango du, bueno, ekarri itzagun kontuak egiteko, eta orduan nik alargun bezala, dauket eskubidea, erenaren usufruktua jasotzeko. Berdintzait 2011an doantza egin zen edetzen egin. Orduan, gero berezko egongo da, nahi badu erreklamatu, agian ondare propio nahikoa dikuko du pilatuta, edo Albako dukesak seme alabai edo oinordekuei oraindikan eman ez diena, zeren bererantzako suposatzait patrimonio zati mordoska mantendu duela. Eta usufruktuak ere balio handia dauke negoziak baldin badere eta etekinak ematen dituzte urtean zehar. Orduan, demagun pertsona Albako dukesa hiltzen denean, pertsonarik esaten duela nik nahikoa dauket, zati txiki, komietartean txiki, honetatik dagokidanarekin, orduan gainontzekoa lasai utziko dut. Baina ni ziur nago pertsonarik eskubidea daukela hori erreklamatzeko, esateko, zuek doantzan jaso duzuen horren... Anulatu, nolabait, ez anulatzen. Zati bat, ez? Bakarrik kontuk egiten dira, eta demagun jaso duela altzuena baino gehiago. Doantza egina dago, erabat baliozkoa da, baina gainontzekoei konpentsatu beharko die. Demagunik 150 jasotzeko eskubidea nuela, eta 200 jaso ditut. 250 horiek etxean nirea da, edo ondasun higezinak, edo akzioak, dena delakoa, berdintzait, eta horiekin egindakoa nirea da, baina zorba dauket besteekiko. Beraz behar bada seme alabei jugada txartoten zaie, hori izaten ari gara. Azken batean erabaki hau ere, jakin beharko genuke nok erabaki duen. Gertatzen dena honekin, alarguna izango da honek, zera, bakarrik erentziaz jaso ahal izango du, dukesako Albak mantendu duen horren testamentuan utzi diona eta gainera gainontzekoaren legezko minimoa. Claro, honekin seme-alabei bermatzen die minimoa baino gehiago emango diela. Besteari badau zati bat askatasunez esleitu dezakeguna eta horrekin bere seme-alabei edo bilobei bermatzen die ez dela jungo parte hori bestearentzako. Baina legeak bermatzen dion minimo hori ukiezina da berak gerora uko egiten ez duen bitartean. Baina ez dakigu beste pertsona horrek ez badu beste dokumentu bat sinatu, konprometitzen agian erreklamaziorik ez dut. Ukaezina da, nik ezin sinatu daiteke, baina dokumentu hori deuseza da, nik ezin dut etorkizuneko erentzia bati uko egin. Nik uko egin dezaket, behin pertsona hori hil egin denean.
Gero, ez dakit hor, fundazio hitza, ze Cayetana Fitzjames Stuart ja dukesa eta markesa titulu guzti hauetaz dian azkatutana, osea, hain baronesak eta... Bai, hemen prestatu ditugu, tituluen neurriak eta lau edo dira, eta zerrenda amaika ez. Bai, eta Espainiako superhandia, ez da handia bakarrik. Ez dakit, horrek bere garaian egin zuen Alba Fundazioa. Ez dakit, pertsona fisikoa nolabait ez izateagatik, fundazioa izateagatik, legea ezberdina den. Ez dakit hor salbuespeni dagoen, aldaketari dagoen. Berdin izango litzake, nik nire legezko oinordeak eskubide minimo batza dauzkate. Eta legezko eskubide horiek, minimo horiek ezin dira urratu. Ez bizilagun bati eman da, ez fundazio bat eginez, ez ezer. Bueno, kasinoan galtzen badut, euskalo. Baina fundazio bati eginako aportazioa donazio bada. Eta izango litzake, bizilagun bati egindako donazioa bezala xe. Jose Ramos delako kulebroia, Kulebroia izugarria, nik zero asiatik aldu mez, baina bueno. Kulebroia izugarria. Hemen azken finean gauza bat dago, mai gainean, eta da, dirua. Emakume honet dirurik espaldin baduk eduki, ez genuen honi buruz hitz egingo, eta dena bere zatia nahi dute. Batzuk seme-alaba direlako, beste zenarrak izango direlako, eta bestik agian alargun izango direko. Nik ez daukat holako zio gizonezko alargun bihurtuko denik, igual Albako dukesa bera bihurtzen da lehenua alargun gizonezko. Bai, segia da, kaso gizona hiltzen da lehenago. Horregatik ez da. Beti gertatu zaio zerbait, hirugarren izan daiteke. Azken finean denak bere zatia nahi dute. Eta denek bere zati hona nahi dute. Eta denak nik uste du borrokatuko dutela al eta zati gehiena lortzen. Nik uste dut, aztertu behar zena da, zelan lortu zeuen Albako familiak olako, hau da, horiek emon dabez ez dakit, 500 urte, uste dute Albako dukea zegoela ja Felipe Bigarrenarekin, ez da? Uste dute hortik datorrela. Hau da, 1600 eta ez dakiz... Bai, duela 500 urte, eta horiek zenbat lursail, zenbat hori, eta bueno, nik horretzen dute, bazegoela hor, Galiziako kampusantu baten hor idatzita hor pareta norman, levantaos vagos la tierra para que la trabaja. Hemen kasu honetan, hemen zenbat latifundio eta zenbat lursail eta zenbat hori. Eta estatutik jasotzen duen dirua horregatik, hori esplotatzeagatik jasotzen duen dirutza izugarria da gainera. Hori ikertu behar zen, eta niri berdin doz, bera pertsona moduan, eskontzen bada, ez bada eskontzen, familia kontua direz, eta gainera horrelakotan, portadetan, esklusibetan, nik azkenez dozu, orain ere, atzo ez dakin hori entzutzen dut, ni ez nahiz onelakoi jarraipenik apenas egiten dutzet, justo dakit zein dan bera, eta baina hitz egiten, berba egiten bakarrik zenbat portada ematen dutzagun, hainbat prentza arrosa deitzen den guzti horretan, eta joli. Beste hainbat eta hainbat gairen inguruan ez dugu hitz egiten, askoz gai importanteagoak direnak, ero larriagoak direnak, eta danoi jute jaku gero burua eta gure energia guztia Alba eskontzen dela, ero ez dela eskontzen. Niri bost. Bueno, gure gaurkoan ez horren boste erabaki dugu, alde legala, okupazioa bezain ilegala. Alde humanoa ere aztertu nahi dugu zuekin, batez ere, Albako dukesaren eskontza, ezaguna izateaz gain, jende askorentzat igarria izan delako, duen adinarekin, eta eskonduko den gizona bera baino gazteagoa delako, eta horre guztiak ere eman du zerrezana, eta erabaki dugu Baliernik kalera ateratzea, ez da? Bai, hori da, kulebroi aipatu duzulen, eta badirudi kulebroi bat besterik ez dela, ez da? Eta esan bezala, seme-alabak baketzo den non baita doz, hirugarren ezkontza honekin, beraien amaren hirugarren ezkontza honekin, uste dutelako interesak zaudela medio, eta herritarrei galdetu diegu, ea interesak ote dauden medio, zer uste duten, eta maitasuna berba dagoen. Asko gehienak, esan digute, interesagatik dela. Hala ere, erromatik hori geratzen da orain ditan, Eskerrak. Zu badakizu zeintzu dien ez da? Bai. Badakizu ezkontzear daudela? Ezkontzear daudela. Eta zer iruditzen zaizu? Niri oso ondo. Gainera, tipak ja eman du erentzia bere semen artean eta hori, sori. Beraz, zure ustez ez da interesengatik, baizik eta maitasuna badago? Hori otakit. Baina tipa pozik dago, urte asko azka, pues oie, no? Nik ez dakit zergatikan. Maitasuna da, ala interesa? Interesa gehiago nik uste dut. Zergatik? Pues ez daki, baina hor maitasuna ez dakit. Ez dut ulertzen. Zuk hauek ezagutzen aldituzu? Bai. Badakizu ezkondu egiten direla. Bai. Eta zer iruditzen zaizu? Askok esaten dute interesagatik ote den edo maitasuna bakarrikan izango da? Ez zait inporti.
Ez zaizu inporta, baina zer uste duzu? Ezer ez zaite inporta. Gazte jendia bakarrik, bairare digo, badak bere detxua, ez? Nire ondori izate. Neste uritzen hainbeste dirukitzea emakume honek, xarronek hainbeste diruzetako behar du honek. Bueno, fenomeno, bea gustora baldin badau, baita dauken nahi duena. Aizu, batzuk esaten dute Alfonso Díez interesengatik ote dagoen berarekin, zuri zer iruditzen? No, ez, akitutzeko zondana lotuta pentsatzen dut. Egia da banaketa egin duela erentziarena, beraz? Bueno, orduan badano gustora. Gustatzen zai dukesa de Alba, bai. Pentsatzen dut zergatik, ez? Bera dinakoekin, bera nahi badu, oso ondo. Seme alabak eta ez dakit gustua dauden, baina, bueno. Oso gustora ez du ematen egia esan, ez? Ez. Intituen deklas joak eta gauza bentsat, como que ez dakit. Hori interesagatik nabilela eta horako gauzak esatetu ez dakit. Baina zure ustez maitasunagatik? Ni pentsatzen baiet, ez dakit. Nik uste dut interesaka, gehiago izango dala maitasuna baino. Baina egia da uko egin diola, Albako dukesaren ondasunei eta bar, beraz akaso maitasunagatik da? Nik ala eta guztiz ere pentsatzen de kobratuko dula. Bai. Bai, nik ere uste interesagatik dela. Beraz maitasunik ez dago zure ustez? Uste berak bai maite duela, baina... Baina gizona interesagatik dagoela. Bai. Zure ustez benetan maitasuna badago hemen? Ez, interes. Bai, ziur? Bai. Egia da ere, Alfonso Díezek uko egin diola Albako dukesaren patrimonioari, ondasunei. Baina bitartian ondo biziko da, Hor dago gakoa, ez da? Eta igual zerbait igual ez irabaziko gu, ez dakit. Hombre, ez dakit zer esan, ez? Igual maitasuna izango da. Ez que bestela maitasuna ez baldin da, ez dakit. Gainera egia da bere ondasunei uko egin diela. Bai, ala esaten dute bintzat, bai, tala esango da baino. Bueno, ja bintzat ospetsua jain da. Bai, aspaldi zen ospetsua, zerbait baldin zen ospetsua zen emakumea, hemen ari ginen hizketan ez, testamentuaren inguruan bai, baina gero bestalde baita ere beste gai bat etorri zaigu burura, ezkontzen garenean, kasu honetan ezkonduko direlako azkenean dukesa de Alba, Albako dukesa eta bere nobioa, eta nola ezkonduko diren, edo zer regimenetan ezkonduko diren, ez da badakizue separación de bienes deitzen delakoa, edo gananciales eta barrez, eta hemen ari ginen hizketan horren inguruan, ez dakigulako zer egingo duten eurek, baina bai, komentatu gure artean zein den ohikoena, edo garai batean zein zen ohikoagoa orain aldaketarik egon den, eta batek aholkuak eta guztien eman dizkit, Honena abokatua komentatzea, dino. Abokatuak. Bai, adibidez, komentatzen ari zen, ea, claro, separación de bienes eginda, edo ondare banaketa eginda, orduan ja zertarako egiten da erentziako kontu hau, edo erentzia jada banatu, ondare banaketa eginda nahikoa bada. Ez bi gauza zerren dira, eta argi eduki barra dago, batak bestearekin, zer ikusi edokete, baina oso gauza zerrenak dira. Erantza ekonomikoak esaten digu, ezkontako bi pertsona horiek irabazten dituzten rentak, diruak, ondasunak, norenak diren, batenak edo bionak. Baina horrek ez du ikutzen alargunak izango duen eskubidea. Alargunak izango du bestearen, ondarearen, herenaren usufruktua. Beti, danean. Gertatzen dena da, ganantzialen erregimenean ezkonduak baldin badare, erentzia zatitu baino lehen, erantza hori banatu behar da. Hau da, gauzak bionak baldin badira, lehenik eta behin zehaztu behar da zer da batena eta zer da bestena. Eta ondoren, eman bere herenaren usufruktua. Aldiz, ondare banaketaren erregimenean ezkondutak baldin badare, ez da ezer likidatu behar, ondareak jada banatuak garelako eta zuzenean jotzen dugu erentzia banatzera. Eta berriro, berdina da, herenaren usufruktua. Orduan, hau ikusita, hau egin dutela ikusita, nik esango nuke, zera ondare banaketan ezkonduko direla. Bestela zentzu askorik ez dauke. Baina agian seme-alabak konformatzen dira erentzia jasotzerekin eta handik horren aurrea Albako dukesa jasotzen dituen errentak eta geratu zaion ondare txiki hori agian ez zaila interesatzen eta horretan ez dute pegari jartzen. Baina egia da, benetan interes ekonomikorik tarten ez dagoela ziurtatzeko, gainera, ondare banaketa inbeharko litzake. Nola ez dira konformatuko seme-alabek, batzuk ez dute zer egiten. Jinete hori Cayetano horrek ez inoiz ikusi txapelketa batean, eta gero bestea neska, Eugenia horrek ere... Horrek enpresa bat badu, ez? Da pitxiena, eta... Bai, pitxikerik eta tontakeri, besterik ez duiten, gero marka baten imagina da, eta... Ez que, klaro, horrek ez dute zer ikasi, ez daukate profesiorik, ez daukate zer, nola ez dira konformatuko bere amaren gandik jasotako gauzeki? Bueno, esaten da, dirua itxasoko
urgazia bezalako da, zenbat eta gehiago edan, orduan da gehiago nahi dugu, orduan dirua berdin dela, zerbait eta gehiago eduki, orduan nahikoa ote zaie, agian... Horregatik izango dago egarri gutxi dakagula. Baina, bueno, ez, hemen, eskondu, nik garbi daukat, 40 urteko aldea daukat elkarrekin, ez? Eta 40 urte aldea amodia egon daiteke, nik ez dut zalantza jartzen, amodia egon daiteke, amodia eukiko dute ez dut zalantza jartzen. 40 ez gutxixago. Eta meretzi. Ez zalantza jartzen, baina garbi daukat, dirua eta dagoen diru kopuru hori tartean ez balego, ez bat eta ez bestea, etxere da hain maite minduta egongo. Eta nik garbi daukat, pertsonalki. Nire ustez ez da horrela, nik uste dute beraiek duten erlazioa, nolabait beste ikuspuntu batetik ikusi behar dezula. Ezin duzula ikusi, ez dakit erlazio aluso esaten den moduan, ez da? Normal bat bezala. Agian maitasuna badago, baina admirazio puntu bat ere badago, konpainia, pertsona batekin hitz egiteko, daukazun, ez dakit, ondo atsegina egiten zaizu, gainera Albako barkatu Kaietana gauza artean eta oso interesatuta dago eta badirudi Alfonso ere interesatuta dagoela, eta orduan nik uste dut benetan maitasuna eta admirazioa eta horregatik hasten dela erlazioa. Nik ez dut uste dirua tarteko nez Kaietanaia duraz nazkatuta dago. Nik izkiri hartuko diotitza. Eta nik oso hori gana esan duzuna ondo iruditzen zait. Hori lagun arteko harremana da. Baina nik izkiri hartuko diotitza eta niretzat hau da un braguetazo puro y duro. Baina pertsonalki. Edo asmo hori izan, orain ja, ezin izango dola berri. Nire oso ondo iruditzen jata bakoitza bere iritzia motea, jendeari galdetzea, eta baina behin ikasi neban, bikote harreman baten ze gertatzen dan, da ze harreman mota dagon, beraiek dakite. Kanpotik ikusita. Baina kanpotik ni ere askotan ikusi izan naute eta epaitu naute, baina zuk ze dakizu nik zer edo. Kanpotik ikusita. Ze harreman mota. Sexuagatik eskontzen direla. Noka aquí. Abokatuari bardin pagatu behar dezago ordu, eta? Ez, dinot, ze hor dago... Zu pasatu gero gaine telefona pasatu dut. Izate bikote izan ezkero eta erentzia. Hori uste dut oso interesgarria dela. Bai, erantza ezkontzaren berdina da baldin eta egitatezko bikote bezala inskribatu badira. Inskribatu gabe ez dira ezer. Pixoa konpartitzen duten bi lagun bezala. Baina egitatezko bikote inskribatzen badira, ezkonduta bezalako eskubideak beretsuak, inolako ezberdintasunik gabe dozkete. Daniel Martínez, eskertzen dizugu Euskadi Tropikalera etorri izana, plazerra izan da betiko moduan argibide guztia hauek entzutea. Eskerrik asko Daniel, eskerrik asko Lierni, bihar arte zuri, bihar ikusiko gara. Eta zerbait egingo dugu akaz. Bai, bueno, ez dago txarto, eskerrik asko, bioi, agur, Daniel, eskerrik asko.